Kaixo lagunok! Gaur hitz egingo dugu ingurumenari buruz. Badakizue zer den berotegi efektua? Hori da lurraren temperatura igotzen duen gas batzuen pilaketagatik gertatzen dena. Eta badakizue nor sortzen ditu gas hoiek? Guk! Bai, zuk eta nik ere bai. Gure elikadurak eragina dauka ingurumenean. Adibidez, haragi asko jaten badugu, gehiago kutsatuko dugu. Esnekiak, arrautzak, oilaskoa eta txerrikiak dira kalte handiena egiten duten elikagaiak. Behi-haragia da okerrena, 20 aldiz gehiago kutsatzen duelako. Eta janaria botatzea ere oso txarra da. Urtean ekoizten den janariaren herena ez da jaten eta zaborretara joaten da. Bestalde, adimen artifizialak eta teknologia digitalek ere eragin handia dute ingurumenean. Ordenagailu handi horiek energia asko kontsumitzen dute eta bero asko sortzen dute. Eta gainera, ur beltza erabiltzen dute hozteko. Auto elektrikoak ez dira hain txarrak, ez baitute karbono dioxidorik isurtzen erabiltzen direnean. Baina kontuz, auto horiek bateriak behar dituzte eta bateria horiek egiteko energia asko behar da. Eta gainera, auto horien enbalaia eta garraioa ere kutsagarria da. Eta arropa sintetikoa? Plastikoz eginda dago eta garbitzean mikroplastikoak askatzen ditu. Mikroplastiko horiek ibaietara eta itsasoetara joaten dira eta oso txarrak dira ingurumenerako. Beraz, lagunok, saiatu gaitezen elikadura osasuntsua izaten, teknologia arduratsuarekin erabiltzen eta arropa naturala jantzen. Horrela, ingurumenari lagunduko diogu.